Kaixo, gaur honelako ponpoi politak egiten ikasiko dugu. Horretarako, lehenik eta behin behar dugun materiala aipatuko dizuet. Ur botila bat, hutsik ahal izanez gero, kartoi birziklatua, 10 zentimoko txanpoia, aiztoa, artaziak, boligrafoa, eta kolore desberdinetako artilea. Guk, kasu honetan, 3 kolore erabiliko ditugu. Laranja, marroia, eta berdea. Beno ba, hasiko gara. Hasteko, ur botila hartuko dugu, kartoiaren gainean jarriko dugu, eta boligrafoak baliatuta zirkulu bat osatuko dugu. Ongi markatuz. Ondoren, 10 zentimoko txanpoia zirkulu honen erdi-erdian kokatuko dugu. Eta gauza bera, boligrafoarekin ingurada marraztuko dugu. Kontu handiz. Beno, badaukagu hemen gure marrazkia. Orain, guraitzekin eta kontu handiz, behar izanez gero, adindun bati eskatu lan hau egiteko, moztu altzaretela. Artaziekin, ingurada guztia moztuko dugu. Honela. Eta erdiko atalau kenduko diogu. Horretarako, aiztoaz baliatuko gara, zulo bat eginez, kontu handiz beti ere. Eta, behin zuloa egin da, artaziekin berriz ere. Lan amaituko dugu. Badaukagu gure dontz modukoa. Baina, ponpoia egiteko, honetariko 2 behar ditugu. Beraz, hauxe bera, kokatuko dugu berriz kartoian, eta markatuko dugu berriz ere. Gutxi gora era. Artaziak berriz hartu, eta lan berbera.
Berriz ere izoa. Eta baditugu gure bi zirkuluak. Ponpoia egiten hasteko, bi zirkuluak bateratuko ditugu, eta gustoko den dugun artilarekin hasiko gara. Nik kasu honetan artile marroia aukeratu dut hasteko. 3 metro hartuko ditugu. Eta moztuko dugu. Gure zirkuluak berriz hartu. Eta artilea barrutik sartu. Behin hau eginda, lotuko dugu. Eta behin eta berriz artilea barrura eta kanpora aterako dugu. Barrutik kanpora. Barrutik eta kanpora. Honela, ingurada osoa betetzen dugun arte. Denbora eramango dugu, baina gutxika beteko dugu.